Gaixo denei, bueno, ondartzeraino etorri naiz ikusten dezuen bezala. Julen Ramirez gurekin dagoela aprobetxatu zariketa batzuk eskatu nahi dizkiogu gure gorputza udaran osasuntxu mantentzeko. Prest zaudete? Kaixo, egunon. Bai. Bueno, zer erakutsi behar diazu gaur? Ba, gaur entrenamendu txikitsu bat egingo dugu, etxean itxeko edo ondartzan itxeko edo nahi dozuen lekuen itxeko. Uda dator, azkenien ja eguzki atera da eta zuek bakarrik itxeko. Gogorra da, egunero inbar da, bueno, egunero, egun bat bai, egun baten. Eta, importantiena, ondo jan. Eta bokabitx eta oleka gauzek ez. Kupret! Julen, lehenengo indartu nahi den gure gorputzeko atala bularra da. Bai. Zer egin dezake? Errazena, zarinena, flexioak itxa da. Harik eta oso ona danantzako. Ze, flexioak itxen dozuzen artien, abdominalak itxa duz bere. Astiro itxen dugu mugimendue, eta ja, berotasuna dako gunean bularran, pan. Bueno, bigarrengo ariketa, oain tripa indartu nahi den. Zer egin dezakegu? Abdominalak. Flexioak itxen egon garez, orduen. Hori aprobetxako dugu, eta tablak ingo dugu. Julen hilda nao, baina azkeneko ariketa falta zaigu. Zer egin dezakegu orain, gure ipurditxoa eta hankak indartzeko. Ba, oberena, zankada batzuk itxea lehenagau, eta gero, sentadilla batzuk. Horretanako, sufridu inbar da. Ze, zankadak itxea doz bazu, gorputz guztia aktiba inbar da. Eta gero, sentadilla batzuk lurrian egon, bueno, berajun, eta horra aguanta. Aguanta, aldo zuen guztie. Bueno, Julen, ya está, tío. Ya está, Erres, bueno, hori bai. Claro. Agur, Julen.